Amore eta Eneko gera, Donostiko Donostiarrak, eta egitasmo ontatikan egitasmoa aurkeztu zigutenean, ba, poza handia eukirenun, edo izan genuen ba, eskaini izanagatikan. Eta uste dut, non gauden, ba, Pakintza baserrian gaudela esatea garrantzitsua dela, zeren uste dugu horregatikan, hain zuzen ere, helarazi zigutela proposamena. Bai, bueno, futxa bat egiteko proposamena jaso genuenean, lehenik eta behin hori bururatu zitzaiguna izan zen, bueno, kutxa, Euskal Herrian baserri gehienetan egondan altzari bat izan da, garaian garaiko kutxa ezberdinak egonda ere gehienetan baserri guztietan egonda bintzat kutxa bat, eta horregatik pentsatu genuen egitea benetako kutxa baten eskalan izango litzaken erreplika bat. Eta gero zergatik Apakintza baserria, bueno, bai lotura zuzena dugulako, gure familiako osaba izebak artisauak dira, egurrekin lanean aritutakoak urte askotan zehar, eta altzari zaharrak zaharberritzen aritu diren bi artisau. Gaztainondoa erabaki genuen erabiltzea, Gaztainondoa delako kutxen gehiengoak daukoten egur nagusia. Eta gero, eraikuntza nik uste dut guztion artean egindako gauza bat izan dela. Ez da bakarrik guk hartuta guk diseinatu duguna, gero zerotik hasi eta bai izabak, bai osabak, bai gubiok ere bai, joan gara poliki-poliki gauzak gehitzen eta forma ematen. Beno, taiaz aparte, baita ere erabili dugu beste lan egiteko erabat dela pirograbatua, eta pirograbatu hori berez da egurra bera erretzea. Orduan, tapa egin genuenean, tipografia bat aukeratu genuen, honek ere euskararekin zer ikusia duena, hau da, euskal grafia bat aukeratu genuen. Horretaz gain, teknika berarekin egin dugu baita ere egitasmoak daraman manifestuaren nola baiteko idatzia. Eta hori larruan pirograbatu da, eta baita ere erabili da kutxan erabili dugun egur berbera. Bai. Eta hor joango da mezu hori, kutxa pasatzen den leku guztietatik. Kutxa diseinatzen hasi ginenean ere zer marrazki edo nola taiatu pentsatzen aitu ginenean, argi geneukan gauza bat zen Iparra Hegoaren logoak izan behar zuela nola baiteko protagonismoa, beraz hori argi genuen, bai, beraien logoa taiatzea aurrekaldean kutxan. Eraikuntza aldetikan, garaiko kutxak egindako eraikuntza berdina daramagila, berdin-berdin ere bai, erabili ditugun tresnak izan dira eskuko tresnak, makina gutxi erabilita eta gehiago artisau lana, ez? Esku. Orduan, aldo horretatik. Eta gero guen esan beharra ere tapan erabili dugun tipografia. Egia da. Bueno, kutxaren gaineko aldean egin den tipografia da, euskal tipografia. Ego aldean ez da inezaguna, iparraldean bai, eta horrek ere nolabait egiten du berriro bi alde horiek batzea. Gero, azpimarratzekoa da nik uste bereziki, badagoela hor ondare kultural bat. Eta egitasmo honek azkenean baduela hortatik asko. Ari gara hitz egiten hizkuntza batetaz, gure herriak duen altxorrik kutxunenaz, eta baitare ari gara hitz egiten artisau lan eremu batetaz. Eta egia esan galtzen ari den eremu bat da gainera. Oso leku gutxi daude gaur egun, horrelako lanak aurrera eramateko. Eta orduan iruditzen zitzaigun oso ondo ezkontzen ziren bi gauza zirela. Kutxa, euskera eta egitasmoa bera. Eta baita ere ekimena bera ere hortatik sortutako ekimen bada. Hau da, Segurako herria eta Urruña edo iparraldeko herrien arteko nolabaiteko anai arte ba. Gertatutakoa gertatu dela ikusita ere, eta euskaldunak bizirik jarraitzen dugula, bizirik gaudela eta bizirik segituko dugula. Bai, amets bat esatea zaila da, baina nik uste amets horiek
ordoa zela, kutxa barnean doa zela, eta azkenean jendarte bat iritsiko da kutxa horren bitartez leku askotara, eta kutxa hori iristen den leku guzti horietan jendarte batek jasoko du. Orduan, bueno, ametxoiek ordi joaz.